Arratsaldeon ikusle, zer modu zongi etorri bertzegun batez, bertan berri albistegira. Gaur apirilak 27 ditu, hortzeguna da, asteragoa eguneko titularrekin. Laura Perez Alduguko idazkari nagusia izateko aurkeztuko da berriro ere. Sanferminetan neska bat bortxatzea egotzitako bortz auzipetuen aurkako epaiketa egingo da. Epaia plazaratutako datuen arabera, arrazoizko susmoak daude gizonezkoek delitu egin zutela pentsatzeko. Iazko Sanferminetan Iruñako taberna batean ukituak jasan zituela salatu zuen emakumeari 6.000 euroko isuna ezarri diote indarkeria salaketa faltsuengatik. Txaikouna Iruñeko bizilagunaren aurkako auzia epaiaren zai geratu da. Foru zaingoaren 2016-2020 aldirako gida plana egindu Nafarroako gobernuak. Iruñako udalak eta zeinek ekintzaile programaren edizio berria aurkeztu dute. Geltoki proiektuko obrak amaitu dituzte Iruñako autobus geltoki zarrean. Osasuna bigarren mailako taldea da, atzo Bartzelonaren aurka 7-1 galdu eta Leganesek irabazi ondoren. Gaur da azken eguna Sanferminak iragarriko dituen kartelak aukeratzeko. Politika kontuekin emango diogu hasiera gaurko albistegiei. Laura Perez Alduguko idazkari nagusia aurkeztuko da berriro ere duela 2 urte hartutako konpromisoarekin aurrera jarraitzeko asmoa duela azpimarratu du. Zalantzak izan ditu, baina azkenik urrats bat aurrera egitea erabaki du. Laura Perez Alduguko egungo idazkari nagusiak uste du talde sendoa duelatzean eta hurrengo idazkari nagusi izateko hautagaitza aurkeztu zuen atzo. Alboan bere taldeko Irene Otal eta Jose Ramon Urtasun izan zituen. Oraindik ez dago argi nor izango duen aurrez aurre lehia horretan, baina Perezek lehen mugimendu egin du jada eta erronka bota die. Iragan apirilaren 11tik barne prozesua murgildua dabil Nafarroako Aldugu. Datorren asteko maiatzaren 2an jakingo dira ofizialki hautagaitzak. Berriki, martxoak 20 izeneko agiria aurkeztu zuten alderdiko ehundit gora militantek. Eta horien artean, alderdiko aurpegi ezagunak daude hala nola, Ainhoa Aznarez parlamentuko lehendakaria, Eduardo Santos diputatua eta Xabier Fernández Oregi antolamendu idazkaria. Litekena da, euretako batek hautagaitza aurkeztea. Atzo, Perezek euren proposamena aurkezteko eskatu zien. Alduguko egungo idazkari nagusiak uste du hautagaitza kolektiboa izango dela. Asmo handiko agertu da Perez eta nabarmendu du 2019ko hauteskundeetan Nafarroako gobernura heltzea duela lehentasun. Helburua da enplegua sortzea, pentsioak defenditzea, hezkuntza, osasuna, ikerketa eta garapena, funtsean ongizate estatua indartzea. Enpleguari garrantzi berezia eman dio eta nabarmendu du laugarren industria iraultzaren ondorioei aurre egin behar zaiela eta mehatxuak aukera bihurtu behar direla batez ere gizarteko sektore ahulenengana pentsatuz. Era berean Perezek bere egiten du Pablo Iglesiasen proiektu politikoa. Barne prozesuan idazkari nagusia hautatzeaz gain, Nafarroako Alduguk antolamendua berrituko du, tartean organo gorena herritarren kontseilua. Perezek proposatu du gutxienez 3 hilean behin herritarrei irekia egongo den batzar ireki bat antolatzea eta horren bidez alderdiaren lehentasun eta ekintza politikoa ezartzea. Aurreko 2 urteetako lana bizia izan dela deritzo, balantze ona da, naiz eta bere argilunak izan. Era berean laukoaren inguruan analisi gazigozoa egin du. Azken polemikari begira, polizien foru lege proiektuaren inguruan osoko zuzenketa bultzatuko duela dio, baldin eta sindikatuekin negoziatzen ez bada. Sanferminetan neska bat bortxatzea egotzitako 5 auzipetuen aurkako epaiketa egingo da. Epaileak argitaratutako azken datuen arabera, arrazoi susmoak daude gizonezkoek delitua egin zutela pentsatzeko. Defentsek epaiketa saiesteko asmoz aurkeztutako helegiteek ez dute lortu helburua betetzerik. Nafarroako lurralde auzitegiak atzo plazaratutako autoaren arabera arrazoizko susmoak daude iazko Sanferminetan Andre gazte bat taldean bortxatzea egotzita auzipetutako 5 gizonek delitu egin zutela pentsatzeko eta horregatik egin behar da haien kontrako epaiketa. 5 egun emain dizkio fiskaltzari salaketari buruzko idatzia aurkezteko. Defentsek adierazia zuten ez dagoela auzipetuen kontrako
aski frogarik, autoaren arabera ez dute funtsik argudio horiek. Iazko San Ferminetako lehen gauan izan zen erasoa, uztailaren 7ko goizeko ordu txikietan, emakumeak salatu zuen hainbat gizonek bortxatu zutela, berehala atxilotu zituzten 5 gizon eta jakin zen jasoerari buruzko grabazioak zituztela atxilotuek, epaiaren esku daude. Telefono bidezko mezuak ere ezagutu dira, horietan auzipetuak sexu erasoez mintzo dira eta biktimak nahierara erabili ahal izateko erabili ohi diren sustantziez. Halaber, ikerketan Andaluzian izandako beste eraso batekin lotu dituzte 5 gizonetako 4. Iruñan iazko jaietan oihartzun handia izan zuen erasorrek eta erantzun sozial sendoa izan zuen. Indarkeria kasu baten albiste emango dugu orain ere, hau ere San Ferminetan gertatutakoa, iazko San Ferminetan hain zuzen ere, Iruñako taberna batean ukituak jasan zituela salatu zuen emakumeari 6.000 euroko isuna ezarri diote indarkeria salaketa faltsuagatik. Iruñako zigor arloko lehenengo epaitegiak 6.000 euroko isuna jarri dio emakume bati salaketa faltsua jartzeagatik. Epaiaren arabera, emakumeak ukituak egin izana egotzi zion gizonezkoari, baina gerora halakorik ez zela gertatu frogatu ahal izan denez, 9.561 euroko kalte ordaina eman beharko dio. Aurreko urteko San Ferminetan aipaturiko emakumeak salaketa aurkeztu zuen eta ondorioz gizonezkoak 2 egun igaro zituen Iruñeko udaltzaingoaren ziegan sexu erasoa leporatuta. Gerora, artxibatu egin zuten salaketa. Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak jakinarazi duenez, aldeek epaiaren aurkako helegitea aurkez dezakete. Emakumeak 2016ko uztailaren 10ean salatu zuen gizon batek ukituak egin zizkiola. Gertaerak Iruñeko Gaztelu plazako taberna batean jazo ziren haren esanetan larunbat gauean. Horrez gain, beste gizon batek beraren bikotekidea eta horren anaia kolpatu zituela esan zuen emakumeak. Hala ere, borrokak ez omen zuen zerikusirik izan salatutako gertaerekin. Gerora tabernako segurtasun kamerek hartutako irudiak aztertu zituzten eta akusatuak ez ziola ukiturik egin ikusi zuten. Are gehiago, ukituak egin zizkiona bere bikotekidea izan zela frogatu zuten. Epaiaren arabera, emakumeak salaketa jarri zuenean jakin baitzen ukituak egin zizkiona bere bikotekidea izan zela. Salaketaren ondorioz gizonak 2 egun igaro zituen ziegan, gainera, handik irtendakoan gaixoaldian egon zen uztailaren 12tik 22. Eta albiste gehiago utzi dizkigu gaurko ortzegun honek, Txeikouna, Iruñeko bizilagunaren aurkako auzia epaiaren zai gelditu da. Kanporatze prozesua geratzeko, hainbat lagunek elkarretaratzea egin zuten atzo auzitegi parean. Urteak daramatza Txeikounak paperik gabe Iruñan, Kanarietara txalupan iritsitako beste senegaldarrekin batera Madrilera eraman zuten eta handik Euskal Herrira iritsi zen duela 9 urte. Aurten 8 urte beteko dira Iruñeko Txantra auzoan bizitza berri bati ekin zionetik. Harreman estua du auzoko bizilagunekin, herri mugimenduan parte hartzen du eta hasia da euskara ikasten. Apirilaren 9an korrikaren lekukoa eraman zuen lasterketa Txantreatik igaro zenean. Horren adibiderik argiena atzo goizean Iruñan jaso zuen sostengu zabala. Haren kontrako auzi saioa egin zuten Nafarroako Auzitegi Nagusian eta dozenaka lagun bertaratu ziren gazteari babesa adieraztera. Elkarretaratzera lagun kuadriez gain, sos arrazakeria elkarteko kideak eta zenbait alderditako ordezkari politikoak hurbildu ziren, besteak beste, Bakartxo Ruiz eta Marisa de Simon parlamentariak eta Armando Cuenca zinegotzia. Aretoa ere jendez bete zen eta kalean gelditu behar izan zuten askok. Arrazoi objektiborik gabe hasi zen Txeikounaren amesgaizto administratiboa. Poliziak kalean geldiarazi zuen paperak eskatu zizkion eta egoera irregularrean zegoela ikusi zutenean kanporatze prozesua abiarazi zuen. Auzi saioan fiskaltzak onartu behar izan zuen akusatuaren gizarteratzea gerikoa dela, baina kanporatze eskaerari eutsi zion berdin-berdin legea argia delako. Bi aldeen argudioak entzunda epaileak bukatutzat jo zuen auzia. Pozik atera ziren txantrearra kanporatzea bertan berak gelditu dela sinetsita. 10 egunen buruan jakinen dute epaia argitaratzen denean. Txalo eta besarkada artean hartu zuten euren bizilaguna. Eta Nafarroako gobernuak forutzaingoaren 2016-2020 aldirako gida plana egin du.
Nafarroako gobernuak foruzaingoaren 2016-2020 aldirako gida plana egin du. Plan horretan, datozen urteetan, erakunde hori garatzeko ildo estrategikoak definitzen dira. Beren egitekoak eta eskumenak betetzeko polizia eredu eta eszenatokiak, beharrezko polizia kopurua eta plana aplikatzearen kostu ekonomikoa. Helburu nagusia da foruzaingoaren lurralde hedapena sendotzea, herritarrek beren arazoa konpontzen parte hartzen duen zerbitzu publiko gisa ikus dezan, proaktibotasunean, adimenean eta berrikuntzan oinarrituta pixkanaka eskumenak bere gain hartzen joan dadin. Horretarako, barne antolaketari dagokionez, 3 ildo estrategiko nagusi zehazten dira. Lehena, zer nolako polizia ereduan nahi den argitzea, zer nolako tokian egoeratan aurrera eramanen dituzten funtzioak eta zein eskumen izanen dituzten. Bigarrena, zenbat agente izanen lirateken beharrezkoak jasotzen da. Eta hirugarrena, zer nolako plan ekonomikoa beharko litzateken hori dena gauzatzeko. Gobernuaren arabera herritarrek dituzten beharrak asetzera jo behar dute gero eta gehiago foruzainek. Hori da, hain zuzen ere egindako inkesta batean islatzen dena eta hori da polizia integral baten zeregina kontseilariaren ustez. Barne antolaketan beste 4 estrategia handi ere markatzen dira, 31 helburu nagusi eta 80 helburu operatibo biltzen dituztenak. Gobernuak hainbat batzar egin ditu dagoeneko planaren testua lantzeko. Eta Iruñako udalak eta zeinek ekintzaile programaren edizio berria aurkeztu dute. Helburua, sormen sektorean eta sektore digitalean proiektu berriak mamitu eta martxan jartzea. Iruñako udalak eta zeinek aurkeztu dute Iruña ekintzaile programaren edizio berria, zein xede baitu 20 pertsonari laguntza ematea sormen sektorean eta sektore digitalean proiektu ekintzaile berriak mamitu eta martxan jarri ditzaten Iruñan. Interesdunek izena emateko epeak gaur hasi eta ekainaren 9 amaituko da. Aurkeztutako hautagai guztien artean talentua duten 20 lagun hautatuko dira programan parte hartzeko. Programa atzo goizan aurkeztu zuten prentsaurrekoan Patrizia Perales, tokiko ekonomia jasangarreko zinegotzi ordezkariak eta Pilar Irigoyenek eta Maria Sanz de Galdeanok zeineko kontseilari ordezkariak eta koordinatzaileak urren ez urren. Ekimen honen bitartez udalak eta zeinek prestakuntza eta ekintzailetzaren aldeko apustua berretsi nahi dute eta aldi berean hiriaren merkataritza jarduna eta enplegua sustatu sektore aurreratuetan enpresa berria sortzeko aukerei bide emanez. Bueno, proiektu honekin gaur aurkezten dugu programa hau da iaz hasi genuna eta kasu honetan norabide berdinean joango da. Kasu honetan sustatu nahi duguna da banakako eta taldeka enpresa sorkuntza eta hori da helburua, 20 pertsona sartu daitezke proiektu honetan. Hemendik gutxira hasiko da eta gero maiatzaren 20an egongo da kongresu, 10ean egongo da kongresu bat eta hontan hainbat adituen eskarmentua ezagutzeko aukera izango dugu eta animatzen dugu jendea programa hontan parte hartzeko. Gure apostua programa hontan da sormena, berrikuntza, sorkuntza eta teknologiaren inguruko lana sustatzea. Programan izena emateko formulario bat bete behar da 3vbikoitza.pamplena.es edo 3vbikoitza.zein.es webguneetan. Hautapen prozesu bat egingo da eta hautagaien artean talentua duten 20 lagun hartuko dira programan parte har dezaten, irailetik abendura bitarte. Iruña ekintzaile programan izena ematen dutena programaren nondik norakoen berri izan dezaten bi argibide saio ekinen dira ekainaren 12an astelenarekin, Iruñeko zeineko egoitzan goizeko saioa 10:00 11:00 izango da eta arratsaldekoa 8:00 6:00. Eta geltoki proiektuko obrak amaitu dituzte Iruñeko autobus geltoki zarrean. Hirigintza batzordeko eta gerentziako kideek Iruñeko alkate Joseba Siron buru zutela autobus geltoki zarra bisitatu dute. Geltoki proiektua garatzeko birmoldaketa lanak aste honetan amaituko dira, lehiatilagunean eta tabernan guztira 1000 metro karratuko azalera erabilgarri batean egin dira lanak. Aurreko bisitetan ikusi ahal izan den bezala, Olibeto kondearen etorbidean mantenduko da sarrera nagusia eta Tutera kaletik sartzeko ate bat gehituko da. Kafetegia beko solairuan egonen da eta tabernako
sarrera Olibeto Okondaren etorbidean. Aldez aurretik zeuden komunak aldatu dira eta lehiatileen guneko zein tabernako erabiltzaileei emanen diete zerbitzua. Komun horiek nasen ondoan daudenei gehituko zaizkie. Birmoldaketa lanak egin bitartean jolastokiak bere horretan jarraituko du. Lanak antolatu baitira jarduera hori etengabe egin behar zirela aintzat hartuta. Lanak Konstrukziones Marizkurrenari esleitu zitzaion. Geltoki proiektua joan den urteko martxoan aurkeztu zuen udal erregistran honako erakunde hauek osatzen duten talde eragileak. Nafarroako Reas elkartea, Arrea elkarte agroekologikoa, Elikagai artisauen ekoizlen elkartea, Arte para Todos elkartea, Artisten auzoa elkartea, Nafarroako Fiare elkartea, Landare elkartea, Slow Food elkartea, Nafarroako Nekazaritzako Produkzio Ekologikoaren Kontseilua, Gaztelan Fundazioa, Emauseko Trapuketarien Fundazioa eta Nafarbideak S.COP. Gizarte ekonomia zein ekonomia solidarioa bultzatzea eta buru askitasun ekonomikoa dira proiektuaren helburuak. Produktuen salmentari esker kultur jarduera finantzatu ahal izango baita gizarte ehuna sustatuko duen ekimen irekietan hitz bat eraikitzea ere. Ekitatea, ingurumenaren jasangarritasuna, elkarlana, irabazi asmorik eza eta ingurunearekiko konpromisoa dira geltokiren oinarri filosofikoak. Hala, hiriko elikadura politikako ituna betetzen du 2015ko Milango Expoaren harira sortutako sare bat, zeinetan 100 bat hirik parte hartzen duten Iruña barne. Milango itunaren xedea da elikadura gobernantza zein tokiko elikadura sistemak indartzea eta elikatzeko sistema bidezkoak eta jasangarria sortzea. Eta kiroletan albiste nahiko tristea dugu, Osasuna bigarren mailako taldea da. Atzo Bartzelonaren aurka 7-1 galdu eta Leganesek irabazi eta gero. Bukatu zaio ametsa Osasunari eta sufrikarioa ere bai, hilabeteak zeramatzan agonia bizian, hilzorian eta atzo jaso zuen behin betiko kolpea. Bartzelonak astindu bortitza eman zion Camp Nou eta Iruñeko taldea zerraldo erori zen. Izaeraz talde krenatxua da Osasuna, nekez amore ematen duena, baina oraingoan ez da gehiago altxatuko. Bi baldintza bete behar ziren Iruñeko taldea atzo bertan bigarren mailara jaisteko. Alde batetik gorritxuek Bartzelonaren kontragaltzea eta bestetik Leganesek etxean Las Palmasi irabaztea. Bada, biak bete ziren. Leganesek 3-0 irabazi zuen. Kitxo, liga amaitzeko 4 partidaren faltan bigarren mailako taldea da jada Osasuna. Camp Nou itxaropen printza bat bizirik mantentzeko edo bederen aspaldi iragarritako eriotza bestea astebetez atzeratzeko abaguna zeukan Nafarroako taldeak, baina neurketa oso makala osatu zuten. Bai joko aldetik eta baita jarrera aldetik ere. Lehiarako grinarik gabe jardun zuten gorritxoek eta horrek ordaina ekarri zien. Gehiegi estutzeko intentzio handirik gabe zelairatu zen Bartzelona eta ordezkoz beteta. Larunbatean Espainolen aurka jokatu beharreko derbi garrantzitsuari begira, baina halere jipoitu egin zuen Osasuna. Ia nahi gabe, Kataluniarren 7 goletako hainbat nafarren hankasartze larrien ondorioz iritsi bai ziren. Kasurako lehen gola. Faustok baloia oparitu egin zion Mesiri eta honek ez zuen barkatu Siriguren aurrean. 12. minutuan izan zen hori, ordura arte Osasuna inbestean aritu zen, gogortu egin zen bere zelaian zelai erdiko eta defentsako lerroak atzean sartuta eta hasierako minutuetan ondo atera zitzaion estrategia. Bartzelona baloia ukitu eta ukitu zebilen, baina hutsuneak aurkitu ezinik. Atik, Mesiren gola kolpe galanta izan zen Iruñako taldearentzat eta hortik aurrera bera egin zuen nabarmen. Hala, nahieran aritu zen Bartzelona, baloia bere eginda eta 30 minutuan bigarrena egin zuen Andre Gomesen bidez. Gorritxoak penagarri aritu ziren area barruko zaintzan eta erdilari portugaldarrak ondo balioatu zuen aukera. Bigarren zatiari gogotsu ekin zion Osasunak eta Bartzelonak aldiz erdilo. Une hori Kataluniarrak estutzeko erabiliz duten gorritxoek eta ekinaren bidetik 58. minutuan Roberto Torresek 2-1 egin zuen, faltaz. Hurrengo jokaldian gertu izan zuen berdinketa Torresek berak, baina bere jaurtiketari arra postu ona eman zion Ter Stegenek. Bi jokaldi horiek iratzarri egin zuten Luis Enriquek entrenatutako taldea eta aurrerantzean ez zuen gupidarik izan. Partida altzen azkarren istean saiatu ziren, baita lortu ere, 10 minututan 4 gol sartu zituzten Kataluniarrek.
Gauzak horrela, 86. minutuan partida amaitzear zela, Bartzelonak 7. eta azken gola sartu zuen. Horren bestez, modurik mingarrienean bihurtu zen Osasuna 2. mailako talde, astindu galanta jasota eta duintasunik gabe, amaierarik okerrena klubaren historiako denboraldirik okerrenarentzat. Eta gaurko albisteekin bukatzeko gogoratu gaur dela azken eguna Sanferminak iragarriko dituen kartela aukeratzeko. Iruñan erroldaturik bazaude gehien gustatzen zaizun Sanfermietako kartelaren alde bozkatzen alduzu, epaimahaiak aukeratutako 8 finalisten artean, pertsona bakoitzak boto bakar bat eman halko du, honako bide hauetakoren bat erabiliz, bertara joanez, Sanduzelai, Kontestable, Iturrama, Zabalgune, Mendillorri, Milagrosa eta Jus Larrotxako Zibibox zentroetan. 010 telefonora deituz edo webgunean. Bozkatzeko epea gaur amaituko da. Goazen eguneko albisteen errepasoa egitera titularrekin. Laura Perez Alduguko idazkari nagusia izateko aurkeztuko da berriro ere. Sanferminetan neska bat bortxatzea egotzitako bortz auzipetuen aurkako epaiketa egingo da. Epaia plazaratutako datuen arabera, arrazoizko susmoak daude gizonezkoek delitu egin zutela pentsatzeko. Iazko Sanferminetan Iruñako taberna batean ukituak jasan zituela salatu zuen emakumeari 6.000 euroko isuna ezarri diote indarkeria salaketa faltsuengatik. Txaikouna Iruñeko bizilagunaren aurkako auzia epaiaren zai geratu da. Foruzaingoaren 2016-2020 aldirako gida plana egindu Nafarroako gobernuak. Iruñako udalak eta zeinek ekintzaile programaren edizio berria aurkeztu dute. Geltoki proiektuko obrak amaitu dituzte Iruñako autobus geltoki zarrean. Osasuna 2. mailako taldea da, atzo Bartzelonanen aurka 7-1 galdu eta Leganesek irabazi ondoren. Gaur da azken eguna Sanferminak iragarriko dituen kartelak aukeratzeko. Eta hoxe izan da dena gure aldetik, bertzerik ez, mila esker zuen arretagatik eta urtzogun ona izan, bihar arte. Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako Ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Irungo Meak auzoan Ola sagardotegian famili edo lagun artean giro ezin hobea. Sagardo propio ekoizten dute, zato aurtengo sagardo goxoaz dastatzera, kalitatezko sagardotegi menuarekin batera eta etxean bezala sentituko zara. Irunen Ola sagardotegia. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak. Eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.